Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, Zunat magazinera gaur ekainaren 6. eguna dugu asteartea eta betiko moduan. Bi elkarrizketa izanen ditugu magazinan. Hoietako lehenengoa, emagin batekin, Clara Rosasekin egonen gara, izan ere Magale izeneko elkarte bat sortu dute, duela 10 urte dagoeneko Antxen, Gipuzkoan, Donostian dute beren egoitza, eta emagin talde honek psikologoak eta bertze ofizioetakoak ere badira, etxean egiten dituzte erditzeak laguntzen dute, nolabait ere erditze modu berri hori edo zahar hori gauzatzen. Hau da, ez dute egiten ospitaletan, baizik eta etxeetan praktika erabat nola ez, segurua, legala eta gero eta oihartzun eta ezagunagoa den kontu bat. Magale berak kontatu dugu, Clara Rosasek, zertan datzan, zer egiten duten eta zergatik den, haien aburuz behintzat, nolabait ere praktika bat aski osasuntsua erditzeko. Etxean, erditzearen inguruan beraz solastuko gara. Bigarren elkarrizketan, bertze kontu batekin, kasu honetan Josu Etxabururekin egonen gara solasean, berak Gure Esku elkarteko bozeramailea da, eta Gure Eskuk lehen Gure Esku dagok 10 urte betetzen ditu, Portugaleten bihar bertan ospatuko dute urteurren hori, eta gainera prentsaurreko bat ere eginen dute, haien ondorengo ekintzak zein izanen diren azaltzeko. Hoien artean, Frantziako turrean, milaka ikurrina kaleratzeko saiakera eginen dute, eta bertze gauzen artean baitere, ikurrina erraldoi bat, inoiz egin den ikurrina erraldoia egin nahian dabiltza, eta horretarako diru bilketa batean ari dira, crowdfunding batean, eta bortzegun gelditzen dire, crowdfunding horren epea akitzeko. Guzti horretaz solastuko gara, beraz, Josurekin, eta kontu guzti horiek baino lehen, nola ez, betiko edukiekin, hasiko gara. Lehenik eta behin, efemerideak. 1954 urtean, Bigarren Mundu Gerrako eguna izan zen. 150.000 gudari aliatu Normandiako hondartzan lehorreratu ziren, Overlord operazioa. 1956an Nazio Batuen erakundea sortu zen New Yorken. Eta ekainaren 6an, baina 1959an George Orwell idazleak 1984 eleberria argitaratu zuen. 2002an berriz, lur ondoko asteroide bat, 10 metro inguruko diametrokoa, Mediterraneo itsaso gainean lehertu zen, 26 kilotoiko leherketa indarraz. Nagasakiko bomba atomikoa baino zertxo bait indartsuagoa. Gaurko lerroburu nagusiak. Duela 54 urte Guardia Zibilak Tuteran protesta antinuklear batean hil zuen Gladys del Estal gogoan izan zuten asteburuan Tuteran. Maiatze hilabetea normala eta beroa izan zen eta prezipitazioak oso aldakorrak. Nafarroko gobernuak Nafarroko joko eta apustuen erreglamendua onartzeko foru dekretuaren proiektua aurkeztu du jokoaren kontseiluan. Sutea izan da Etxalarko etxe batean tximista batek jota. Transpirenaika Sozial Solidarioak ekimenak bere 10. zeharkaldia aurkeztu du Iruñan. Iruñeko udalaren gehiengoak txupinazoa aukeratzeko metodo personalista kritikatu du. Iruñak musikaz beteko da astearte hontan Sanferminetako eskaleratxoaren 6. eta azken koska ospatzeko. Almandozko bestak ekainaren 7tik 11 ospatuko dira. Goazen baitere agenda kulturalarekin. Asteartean Felix Arrieta egilearen Zaintzaren Ariak liburuaren aurkezpena izanen da. Adinekoen eta pertsona zaurgarrien zaintzaren 360 graduko bidaia egiten da ondoko horrietan eta irakurleak askotan ikusiko du bere burua bertan islatuta. Katakraken atxaldeko 7etan. Asteazkenean 35 urte beteko ditu Pailazo taldeak eta urteak bete abenturak bizi horren ospakizuna izanen dute Pierrich Porrotx eta Mari Mototxek. Sudur Gorrion bizitza lagun egindako hainbat bertan izanen dira. Urteak betetzea garrantzitsua bada, are gehiago abenturak bizitzea diote. Atxaldeko 8:30 Patxi Larrainzar eskolan. Eta batasunaren privilegioaz 3 burgoetan barna, ibilaldia eskainiko du Javier Mangadok. Irteera Iruñeko udalplazan 8:00.
Hortzegunean, Aita Mari erreskate ontzia hitzaldia eskainiko du Iñaki Goñi ontzian ibilitako medikuak Ika Arturo Kampion euskaltegian goizeko 10etan eta atxaldeko 8 eta erdietan. Baitere, kantu eta hitza musika zikloaren barne, Sara Azurzak kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan atxaldeko 8etan. Sarrera doakoa lekua bete arte, euria egin ezkero kontzertua erraldoien txokoan izanen da. Hortzilarean, Flobin Maleteniko ipuinekin ipuin kontalaria izanen dugu. Iturramako Zibiboxean 6etatik 6 eta erdietara. Eta larun batean Iruñan Euskararen aldeko eguna antolatu dute Euskara Nafar guztiona lelopean. Goizeko 11etatik daude jarduerak programatuta eta 8 eta erdietan itxiko da eguna mobilizazio herritarrarekin. Eta ikus ditzagun orain, gaurko azalen berri nagusiak zein diren. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu nagusian, lehen mailako arretak ia 6 milioi kontsulta bere ganatu ditu 2022an. Osasunbideak bere jarduera berreskuratu du, iaz 8,2 milioi arreta jaso ondoren. Portadaren azalaren ezkerraldean, Jose Francisco Cobo probintziako hauteskunde batzordeko buruaren irudi batek dio, oporretako kontratu bat justifikatzen bada, malgua izatea da arrazoizkoena. Behan argazki handi bat, azalaren parte erdia hartzen duena, Luis Sablaza Klub Atletiko Osasunaren egungo presidentea San Ferminen irudi batekin batera ageri da. Osasunak txupinazoa botako du Enrique Mailaren alde bakarreko erabakiagatik. Eta Diario de Navarran, lerroburu nagusian, 75 urtetik gorako 90 pertsona hiltzen dira urtero Nafarroan istripuz erorita. 2 hamarkadatan bikoiztu egin dira eta heriotza ez naturalen lehen kausa da. Ezkerraldean, Pepek xelebrekeria gisa errefusatu ditu Sánchez eta Feijoren 6 eztabaidak. Beko aldean berriz azalaren erdi hartuta, Luis Sabaltza Klub Atletiko Osasunako presidentea klubaren armarri brodatua duen zapiarekin. Osasunak Sanferminak leherraraziko ditu dio. Mailak talde gorritxoa aukeratu du txupinazoa botatzeko. Gara egunkarian, ertzaintzako kolektiboek tonua igo dute lakuaren aurka. EAeko polizien egoera korapilatsua da oraindik, asindikatu mugimendua deiturikoaren eklosioaren ondoren. Gaur berriz ere protesta egiten ari da. Goian eskuinaldean, Madrilen pisua irabazi ostean hautagai berak aurkeztuko ditu EH Bilduk, eta albiste horren azpian, Espainiako eskuinak gora egin zuen M28an EAen abstentzio handia izan arren. Argazki handi batean, azalaren erdia hartuz, Michelin multinazionaleko langileak manifestatzen. Atzo greba eguna arrakastatsua izan zuten Gasteizen eta Lasarte Horian, bermedun hitzarmena baten alde. Berri egunkarian, indarkeria matxista, babes sistemaren utsuneak dio lerroburuak. Maialen Mazonen hilketaren ondoren eztabaida piztu da urruntze aginduei buruz biktimak babesteko neurrien eraginkortasunaz eta instituzioek arlo honetan duten jokabideaz. Argazki handi batean, Lasarte Horiako Michelin multinazionaleko langileen manifestazioa atzo. Gasteizko eta Lasarte Horiako plantetako lan uzteek erabateko arrakasta izan dute sindikatuen arabera. Beheko partean Aitor Elordi itzalpetik txapelara ziztu bizian. Ondoan, Jaurlaritzaren arabera segurtasuna bermatuta dago Turrean. Eta eskuinean, Amets Aranguren kontseiluko proiektu buruak dio hezkuntzan euskara gabe ezin garela euskaldundu, baina horrek bakarrik ez duela balio. Eta Euskal Herria Irratia akitzeko, berri nagusian, oposizioa aho batez, Mailaren erabaki alde bakarrakoaren aurka. Talde guztiek ongi dakusate osasunak txupinazoa piztea, baina gaizki deritzote erabakia herritarren esku ez usteari. Alboko berrian 2023ko Euskal Herria Irratiko kolaboratzaileen afaria egin zuten duela gutxi eta hori argazkitan ikusteko aukera. Eta azkenik, urduritasuna nagusi UCE hasi aurretik. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Goizean zenbait lekutan lainoa sortu da eta hodei batzuk ageri dira,
baino goizak aitzinera egin ala ostarteak zabalduz joanen dira eta eguzkitsu geratuko da. Hego ukituko haizea ibiliko da eta ahul ibiliko den arren Kantauri isurialdean temperatura gradu pare bat igoko da. Mediterraneo isurialdean temperaturak berdintsu jarraituko du. Eguerditik aitzinera bero hodeiak garatuko dira eta egunaren bigarren partean barnealdean zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Atxaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Eta asteazkenean goizak aitzinera egin ahala, hodeitza handituz joanen da, atxaldean hodeitsu geratuko da eta atxaldearen amaieran zaparrada batzuk bota ditzake, leku batzuetan ekaitzak jo dezake baitere, batez ere Ebro ibarrean eta Pirinioetan. Hego haizea indartu eginen da, Kantauri isurialdean temperatura gora eginen du eta maksimoak 28-30 gradura hurbil daitezke. Hego haizeak ez du eragin handirik izanen Mediterraneo isurialdeko altuenetan. Atxaldean kostaldean tarteka brisa ibili daiteke. Gaur atxaldeko lehendabiziko elkarrizketa, hau aski interesgarria da, nik uste gure ikusle haunditzei, arreta deituko diena, nire inguruko lagun bati baino gehiago haitu diodan gai bat delako, adibidez, eta da, zera, etxean, erditzea, etxean aurrak izatearen aukera gero eta nolabait ere erabiliagoa eta eskatuagoa delako, eta, zerbitzu horiek hain ere eskatzen dituen elkarte bat, talde bat badugu hortzen Gipuzkoan Magal izenekoa, eta gaurkoan haietako kide batekin erizaina emagina bere ere bai, Clara Rosasekin egonen gara solasean, bai zuzen ere, haiek egiten duten lanaz, Clara gainera justu uste dut, hori erraten zidan oraintzen, erditze batetik etorri dela, beraz, bera ere nekatua, baina hala ere, gure deia hartzeko preste. Aldeon, Clara, mil esker gurean egoteagatik. Bai, eskerrik asko zuei, aukera emateagatik, eta bai, holaxe da horregatik daukat aurpegi hori, egon gara gau pasan, baina ez parrandan, etxean erditze bat hartatzen, eta zoragarria izan da. Kontatuko diguz orain, nahi zuzen ere pixket gaur gauean egin duzuen lan hori zertan datzan, lehenik eta behin galdetuko dizut, Magal beraren inguruan, pixket, ez dakit, enpresa hau, elkarte hau, zer den laburrean azaltzen aldi guzun? Da proiektu bat sortu zen 2014ean, Josune beste magin batekin eta biok sortu genuen proiektu hori, ikusten genuen hemen Euskal Herrian ez zegoen aukera hori modu irekian bezala. Bai zeuden emaginak etxeko erditzeak hartatzen, baina zerbait izkutuan bezala edo ez ofizialki bezala, eta guk nahi genuen aukera hori aldarrikatu eta azaleratu, eta nahi genuen nahi duten familiei zerbitzu hori hartu, lasaitasun osoz, beste aukera bat delako, eta hau izan zen gure helburua hasieratik, eta daramagu iaia 10 urte, eta hemen jarraitzen dugu, taldea handitu da, eta egia esan oso pozik gaude, egindako lanarekin, hori gure helburua, guk ez dugu uste etxean erditzea ospitalean baino aukera hobea dela, guk uste dugu aukera guztiak ondo daude, baina ondo egongo legoke aukera guztiak sistema publikoren barruan egotea. Zein izango zen, gutxi gora bera badakit zerbitzu haunditz eskaintzen dituzuela, baina, behintzat argitzen albadi guzu, pixket zer den eskaintzen duzuena, ikusleren batek ere seguraski interesa izan dezakeelako jakiteko, zer aurkitzen alduen Magal zuen proiektu honetan. Gure proiektu zentral edo gure ekintza zentrala da etxeko erditzeak hartatzea. Baina poliki-poliki proiektua handitzen jundala eta Donostin daukagu zentro bat, Magaletxea izena duela, eta han ere badaude psikologoak, badaude fisioak, eskaintzen dugu amatasun eta emakumeen inguruko beharrak, zerbitzu hori. Adibidez, badaude jende asko agian ez dutela edo beraientzat etxean erditzeko ez da aukera bat, baina bai nahi dutela erditze errespetatu bat, nahi dute informazio eduki, eta gero familia hauek erabakitzen dute gurekin prestakuntza hori egin, eta oso ondo baita ere, oso pozik, bai.
Beraz, ulertzen dut, hoixen, ez? Psikologiako zerbitzuak baita ere eskaintzen dituzuela, ez? Bueno, errebisioak, fisioterapia, bueno, pixkat, aipatzen Bai, zuen amatasuna ez, edo haurdunaldia bere ziklo osoan, ez? Aurretik eta gero ere bai, nolabait ere, horretan akonpainamendu bat egiten. Bueno, zein kasutan hor, zuen webgunean, badago informazio pila bat, eta ikusi nahi duenak hor bilatzen du xehetasunez. Badiren, bai. kontu pila bat, zen niri harritu dit, baina, bueno, hor bat dituzue, hainbertze eskaintza. Bai galdetu nahi zuen, Klara, aprobetxatu hemen zaudela, pixkete honen inguruan, ez? Batez ere, etxeko erditzearen inguruan, zeren, bueno, seguraski hau nitzentzat, entzun den zerbait da, baina kontu ez ezaguna, eta beraz, seguraski baditugu aurre iritzi haunitz, ez dakigu ongi nola funtzionatzen duen, eta pixka tortaz galdetu nahi nizun, ez dakit, etxean erditzeak, ze abantaia izaten alditu, aipatzen zenuen orain, ez dela hobea edo txarragoa, baina, bueno, zer ikusten diozu ez zuek, izaten alduela onura autu hori egitea. Bai, bueno, nik uste abantaia nagusiena izaten da aldez aurre badakizu nor egongo den zure erditzean. Bakizu, bere lan egiteko modua nola izango dan, osea, dena prestatzen dugu erditze egunerako, ja, ez ditugu hitzik behar, dena hitz eginda dago, bai? Nik uste eta hau izan daiteke puntu nagusiena. Gero ere, guk errespetatzen dugu guztiz erditzeren fisiologia. Ez daukagu protokolo bat, zorrotza guk, pues hori, pertsonaren arabera, gure lan egiteko modua izango da bat, edo bestea, gero ere arreta izaten da guk beti binaka juten gara erditzetara. Osea, beti daude bi emagin emakume batentzat, askotan ospitalean dago emagin bakarra 3 emakumeentzat. Claro, hau guretzat da abantaia oso handia eta ematen dugun zainketak kalitatezko handia da horregatik, ez? Gero batez ere hori, errespetatzen dugu erritmoak, ez daukagu presarik, ez dago erloju bat, hori ez dugu protokolo bat bete behar. Gero ama ondo eta lasai baldin badago, erditzea hobeto joango dala. Eta horregatik batzutan etxea leku egokia da, eta bestetan ospitalea. Ze ama ez baldin badago lasai etxean, erditzea ez da aurrera joango. Gero, ere mina edo erditzeren intentsitatea aurre egiteko, ez daukagu epiduralik etxean, dena guztiz naturala da, baina bai ditugu beste tresnak, ditugu erditzeko piztina, badaukagu hori, masajes, aromaterapia, bueno, erabiltzen ditugu behar diren tresnak, erditzen dagoen emakumea laguntzeko. Eta holaxe, eta gero nik uste dut ere erdiondora begira, osea, ja, lehenengo momentutik etxean egotea zure ohean, bikotean, ondoan, beste nahi arrebak baldin badaude etxean, ez dago batzutan lapso hori, ez? Etxetik atera, ospitalera jun, gero erdituta gero agian nekatuta zaude, baina eguna da, eta zure logela beste pertsona bat dago, beste ume batekin, beste familia, beste bizit... Ez dakit, nik uste erdiondoan etxean askoz lasaiago izan daitekela. Lasaitasuna ulertzen dutela gakoetako bat guzti honetan, ez? Azkenean ospitala egiten altzaizu momentu batean edo ez, aipatzen zenuen ere izaten aldela ez, baina bai izaten alda pixeta arrotzagoa suertatzea ez, urrunagoa, bueno, ez zaude zure etxean, eta aldiz hemen baduzu kontrakoa, ez? Galdetu nahi nizun, pentsatzen du, zalantzetako bat izaten aldela, honek izaten alduen segurtasuna edo ez segurtasuna. Beraz, ez dakit, hortik zer kontatzen aldi guztun, klara, praktika segurua da, etxean erditzearen? Bai, eta hola, eta ez da guk esaten dugulako, ikerketak horrela esaten dute. Hori bai, ez da aukera seguruena, haurdun dauden emakume oso, guztientzat. Baldintza batzuk bete behar dira segurtasunaren neurriak edo betetzeko. Osea, zer esan nahi du, izan behar da, arrisku baxuko haurdunaldia eta arrisku baxuko erditzea. Horrek esan nahi du, umea ez da prematuro izan behar, umea izan behar da bakarra, buruz bera izan behar da, ipurdiz ez da gomendagarria etxean izatea, eta gero erditzeren prozesuan eta haurdunaldiren prozesuan dena ondo joan behar dela. Azkenean erditze da prozesu fisiologiko bat, edo bizitzako edozein prozesu bezala, bestela gizarteok egongo ginela
extinguidos aspalditik, baina hori, batzutan osasunatik ateratzen direnean erditzeak, hau da momentua ospitalera juteko, ez? Bizitzako edozein arloan bezala, ez? Noiz juten gara ospitalean, zerbait ondo joaten ez denean. Guk ulertzen dugu erditze prozesuak berdin, dena ondo juten bada, ez da behar ospital bat. Eta zerbait okertzen bada, juten gara ospitalera, eta trasladoren portzentai nagusiena ez dira gauza larriak. Normalean gauzak ez dira okertzen momentu batetik bestera. Normalean, prozesua, erritmoa respetatzen badezu, hau juten da, azten da gauzak, pixkat ez ondo juten direnak, denborarekin ikusten dira. Eta horregatik ez dago emakumea bakarrik erditzen etxean, horregatik gu gaudean beraiekin, dena kontrolatzen, dena ondo dagoela, umearen konstanteak, amaren konstanteak, eta zerbait sortatzen bada, horregatik gaude gukan. Bai? Okerrezpanago, gainera, Eusko Jaurlaritzaren ere bermea baduzu erran nahi dut, ez? Zera ofizial bat dela erran nahi dut ez dela, ez? Hau zerbait hor dagoela limbo alegal batean, hau erabatez, erran praktika legala, garbia eta bermatua dela hori. Zera praktika legal, Euskal Herrian, beste Espainiako komunitatean ez da horrela. Eta oso kurioso da, hemen bai dago, en la autorización de centros sanitarios, badago arlo bat espezifikoa, etxean erditzea arrisku baxuko kasuetan. Bai. Bueno, etxeko erditzeak ez dugu zerbait berria asmatu, betidanik horrela izan dira. Gauza da hori nik uste garai batean, umearen eta amaren mortalitatea oso handia zelako etxetan, eta agian ikusizun, ospitalera jutea, kriston aurrerapen bezala, baina gero ere ikusi da, hainbeste interbentzioa ez dela ona. Eta nik uste, ez bide bat egon behar dela. Ordunaldi arrisku altukoa baldin bada, orduan bai, ez behar da ospital bat, baina bestela. Depende hori, amaren beharraren arabera, erditze bat aurrera juteko eta ondo juteko lasaitasuna behar da. Zergatik, erditzea da zerbait oso emozionala eta jokoan daude hormonak. Eta hormona da batez ere oxitozina. Hormona hori sortzen da lasai gaudenean. Maitasuna egiten dugunean, bai? Eta, klaro, ez bazaude leku oso egoki batean, oso goxo batean, oso lasai batean, agian erditzea ez da aurrera jungo. Ze hormona horrek ez da sortuko, bai? Hau, dator, primitiboak ginenean eta bizitzen genuen oian batean, ezin genuen erditze bat hasi lehoi bat aurrean. Bestela hilko ginela. Adrenalina igotzen denean, oxitozina guztiz geisten da. Hori, como un mecanismo de supervivencia. Eta oain, gaur egun, aldatu da, eta da hori, iaz ditugu lehoiak kalean, baino bai, ez baldin bagaude lasai eta oxitozina ezin bada sortu, adrenalina dagolako, erditzea ez da aurrera jongo. Horregatik, ingurua, askotan da, baina etxean nolatan, ez? Osea, ze zentzua daukan. Erditzeren fisiologia ulertzen badezu, zentzu oso daukaze, hormona eta amaren lasaitasuna ezinbestekoa da. Eta pentsatzen dut, ez dakit, nolabait ere, gainera, lasaiago baldin bazaude, ez? Prozesu eta erritmo natural horiek errespetatzen badituzu, momentu batean ere, erditza berak, min gutxiago eragingo du, pentsatzen dut, ez? Min fisikoa, fisiko eta psikologikoa dena izanen da, baina, erran nahi dut, ez? Gaur egun, nola hartzen dugunez, haunitzetan epidurala edo hartzen duzuen emakumeek, nahi nizartuko beltxarroetan, ez? Baina, eta irutzen zaitela bat legitimoa dela, baina nola, ez? Hartzen dugu egiten dugun autu hori, akaso bihurtu delako erabat prozesu mingarria, eta aldiz zuek etxean eskaintzen duzen horrekin, epiduralik gabe, akaso ez da mingarria, ez? Ulertzen dut, zeren, dena badoa bere berizko ritmoan, eta, pentsatzen dut,
giza erditzea beti dela, ez, mingarria, beti baduela min punto bat, baina, bueno, akaso ez da hainbertze batzutan, ez, pentsatzen dugun bezalakoa, ez dakit, ez? Hortan lagunduko du, pentsatzen. Bai, prest gaude erroterako, egia da, mingarria dala eta intentsua da, baina babesa baldin badezu, ulertzen dezu, sentsazio hori, prozesuren zerbait, barruan dagoela, hau jasangarria da. Egia da, batzutan, umea ez baldin badago posizio hoberenean, egia da daude erditzeak oso gogorrak, eta erditze horretarako epidurala, beti justifikatua dago, noski hau da emakumeren erabakia, eguneko egun. Baina badaude erditze batzuk, nun epidulara hartzea, bai ala bai behar dela. Gauza da nik uste, ospitalean, nahi gabe bultzatzen gaitu epiduralen aukerarena. Ospital batean, askotan ez daude beste tresnak min arintzeko. Dena dago, harrigarria da, erditzeren fisiologia ezagutzen badezu, ez dauka inongo zentzurik paritorio batean, egotea ohe bat sala erdian. Emakume bat epiduralik gabe ez da inoiz etzan egongo ohe batean. Ikusi, ospitaleko begirada dago zuzenduta epidurala hartzea. Zeratik, hemen Donostiko ospitalean, epiduralaren tasa da de un 90%. Hau asko da. Nik benetan sinesten dut, emakume gehiago nahiko dute egitea beste modu batean. Ziur nago, baina, klaro, ez baldin badute errekursoak, begirada ez baldin badago sartuta honetara, oso zaila da momentu horretan, segia da, erditzeak badaude momentuak oso potentez, eta ez badezu beste laguntzarik, epidural hartzen dezu. Claro. Azkenean dago dena horretara, bideratuta. Osea, Clara, etxeko erditzean emakumearen posizioa da bertze bat? Ez da beti badugun irudi hori erekita? Inoiz ez. Emakumea edo lauanketan, edo kokoretan, edo zutik, edo... Nik ez dut inoiz ikusi emakume bat erditzen bere kabuz epiduralik gabe ospitalean posizioan. Inoiz. Dago egina gehiago hori, ez? Handiz, medikuaren begiradara, ez? Entzun hau ez baitere. Dago pentsatua emakumea egotea lokartuta, eta hartatzen duenarena erosotasuna begira, eta erditzen duenak emakumeak dira, eta guk bakarrik laguntza ere gara, eta baina ahalmena beraiena da. Claro. Eta noiz baitere, aitua dut, Clara, ez dakit ados egonentzaren, ere karo, sartzen garela alako, nola erran, zirkulo artifizial batzuetan, ez? Eta como bola egiten dela gero eta handiagoa, erran nahi dut, ez? Hartzen dugu epidurala, eta orduan epidurala hartzen dugunean, ulertzen dut lokartzen zaigula, ez? Gerrontzitik azpirako zonalea, baina, claro, orduan ere ez duzu indarrik, ez? Emakumeak ez du indarrik bultzatzeko, zeren baitu muskuluak lokartuak, ez? Eta orden horrek bera egiten du ere bai, aldi berean, erditzea oraindik gehiago luzatzea. Eta ez bakarrik luzatzea, baizik eta gero ere bai, ez, horri buelta eman bar zaio, zen, karo, epidurala gero pentsatzen dela kristoin paliza ere emakumearen zat, ez? Orduan, sentsazioa sartzen garela, txaka, alako, pixet, artifizializazio ziklo batean, ez dakit, eta inoiz epaituz, baina horren dut, bueno, hori inertziak, ez, nola eramaten diguten hau nitzetan. Hola da, eta ere askotan, eragina handia dute, indukzioaren portzentaia oso altua da, errealde honetan. Indukzioak behar dira, askotan bizitzak salbatzen direla, hau argi dago, baina Donostiko ospitalean, okerrez banago, indukzioaren tasa ez den 40%. Claro, eta hau bai, hasten garela prozesu artifizialki, eta hori egiten dugunean, igotzen dela dena, ez? Arriskuak, hori epidurala beharra, umea gian, hori, egotea erosoa eta aztea, bere taupadak geizten, agian gero. Esan nahi, hau bai dela kadena de intervenciones nahiko potente. Eta hori, nik uste dut, zientzia teknologia izan da aurrerapen oso handia eta zorionez hemen dagoela eta horretarako dago, baino gehiegi erabiltzen badegu, gure kontrandoa. Eta da nik uste duain aldarrikatzen gaudela, ez? Nahi dugu, bion aukerarena hoberena, ez? Horretan gabiltza.
poliki ospitaletan bere protokoloak gero eta lasaiago direla, más amables, baina, bueno, beldur asko dago oraindik erditzeak hartatzerakoan, eta gauza asko egiten dira el por si acaso, baina el por si acaso ese askotan, pues hori, lortzen dugu kontrakoa. Bai, ez da egokitzen gainera, ez, justo pertsonaren behar konkretu horietara, eta ez hori zuek bai eskaintzen duzu gehiago. Klara, ez dakit baldintza berezirik behar diren honetarako, erran nahi dut etxean nola baiteko izan behar den, ez dakit etxean bainera bat behar dugun, derrigorrez edo halako zerbait? Bainerak guk euk ekartzen dugu, izan behar da etxe normal bat, eta bai, gomendatzen da egotea ospital batera 30 minutura askoz jota. Baina gero akzeso errez bat, urberoa, ez ditugu gauza handirik behar erditzeko egia esan. Bueno, hortzen aukera ederrau Magalek eskaintzen duena, Clara Rosas, horre egongo den emaginetako bat, bertze talde zabal batekin batera, eta Clara gainera, zuek aldarrikatzen duzuena da, ulertzen dut, hau momentu batean izan beharko litzatekela zerbitzu publiko bat, ezta? Hori izango zela, zuen ustez ideal. Gainera, nik uste administraziorako izango zen zerbait merkea, eta errez egiteko. Ze bakarrik beharko diren, emagin talde bat guardian egoteko, baino hemen argi dago, nahia ez dagola, ze egiterakoan egin daiteke errez. Baina, bueno, hemen Euskal Herrian ere ez daukagu ez da una casa de partos. Eta ere zerbait ezin dugu olertu, ze da, casas de partos izaten dira erdibide bat, ospital eta etxean ertean, dira unitate berezi batzuk direla ospitaletik itxatxita, baino ematen dira edo dira etxe bezalakoak. Eta hango emaitzak de mortalidad, satisfacción materna oso altuak dira. Eta ni katalana naiz eta nire herrialdean badaude 2 casas de partos publikoak, ja. Eta zergatik hemen ez. Nahi ez dagolako. Ze bestela ulertu ezina da. Klara, uste duzu etorkizunean hau izanen dela zerbait asko zoikoagoa? Nik uste baiet. Agian egia da gero eta ume gutxi ditugula, ze natalitate tasa dago gero eta baxuago, zaila da, ama edo aita izatea gaur egun. Gainera egin nahi badegu gozatzen eta goxatzen, gero eta zailago. Baina nik uste ama edo aita erabakitzen dugunean izatea, dena kontzientzia askoz gehiagorekin hartzen dugu, eta gero jendeak animatzen da etxean erditzea. Guk, nahiz eta natalitate tasa gero eta baxuago izan, guk lan gero eta gehiago egiten dugu. Así que nik uste, baietz, hau da zerbait, jendeak nahi duena, hau da zerbait jendeak eskatzen duena, eta gobernuak nos tendrán que escuchar y hacer caso momentu batean. Si es que hau da nahi duguna, eta ez gaude eskatzen zerbait, no sé, imposible. Que ba. Beste herrialdetan, hola da, Holandan, Erresuma Batuan, Italian, Suizan, Alemanian, da beste aukera bat. Osasun publikoren barruan, edo agian ez dago barruan, baina bai dago subvencionado. Agian daude taldeak gu bezala, baina gero ordaintzeko momentuan, badago gobernuak ordaintzen duena kopuru hori. Ez dakit. A ber. Hortxe, ikusiko dugu, etorkizunean zer gertatzen den, aipatzen genuen, gero eta entzunagoa eta ezagunagoa den praktika bat, eta hemen, Clararen ustez, etorkizunean behintzat izan beharko luke, ohikoagoa, eta gainera, publikoki behintzat bermatutakoa. Hemen txen, mespretxatu gabe, ospitaletako aukera hori, hemen, eskaintzen da bertze bat, Magal, talde honek, proiektu honek, eskaintzen duena, ez bakarrik etxeko erditzea erraten genuen ez, zerbitzu osoak ziklo osoan nola baitere akonpainatzen duena, eta hortzen, Gipuzkoan kokatuak, baina pentsatzen dut, zerbitzuak behintzat EAE guztian eskainiko dituztela, eta hemen utziko dugu gaurkoan, utziko dugu, gainera, Klarak, badakit errandit lehenago, bertze, aurdunaldi bertze erditze bat izanen duela seguraski ere, beraz, utziko dugu deskantzatzen, merezia duela. Klara, mil esker handit gaurkoan gurean egoteagatik eta animo honitz.
Bale, eskerrik asko zuei. Ben, agur. Ikus ditzagun, Iruñerriko udaletako albisteak. Berriozarren, enplegu publikoa egonkortzeko prozesuen esparruan merezimendu lehiaketa bidez sartzeko deialdia ereki da. Arkitekto eta zerbitzu anitzetako enplegatua, obretan aritzeko, postuen izendapen proposamenak atera dira. Baita ere administrari laguntzailea, euskara nahitaezkoa izanen duena, berdintasun agentearen eta zuzendaritza eginkizunak dituzten aur hezitzailearen lanpostuen izendapen proposamenekin baitere. Burlatako udaleko lorezaintza zerbitzuak zuaztu Burlatako hiri zuhaitzen berroneratze plana idatzi du. Datorren asteazkenean ekainak 7 Burlatako liburutegiarekin elkarlanean planaren aurkezpena eginen da Burlatako jauregitxoan 6-etatik aitzinera. Eta Iruña musikaz beteko da astearte honetan Sanferminetako eskalerikaren 6. eta azken maila ospatzeko. La Pamplonesa San Saturnino musika kofradia, Broken Brothers Brass Band eta Iruñeko Swim elkartea festa girotzen egonen dira. Baitere Iruñeko udalak 1,2 milioiren truke esleitu du Arantzadi kirolgunearen eta Aquabox San Jorgeren atezaintza, sorospen, mantentze eta garbiketa zerbitzua. Kontratua urtebeterako aurreikusia bertze 2 urtez luza daiteke. Eta azkeneko berrian, San Fermin hurbiletik, Hemingwayren 100. urteurrena Iruñak hitzaldia eskainiko du Hemingway Iruñan mitoak eta kondairak izenpean. Cibibox Kondestablen izanen da, sarrera librea, edukia bete arte. Gaurko bigarren elkarrizketa hontan, erten genuenez, Josu Etxabururekin egonen gara, gure eskudagoko, kide aski ezaguna, zenbait kontu, eta zenbait berri ekartzen dizkigu, batetik bihar bertan eginen duten prentsaurrekoaz zerbait aitzinatuko digu, espero dugu, behintzat zerbait erranen digula, hortzen, Frantziako turrarekin zerbait egite asmotan daude, eta hortik haratago baita ere ospakizun eman badute, okerrezpanago 10 urte betetzen dituztelako, eta hortzen Portugaleten aski ospatzeko asmoarekin daude, ikurrina batzuekin ere ari dira bueltaka, beraz, kontu handana bat gure eskuk kontatzekoak, eta horretarako Josu Etxaburu, hortzen deiaren bertzaldean, Portugaleten, atxaldeon Josu? Atxaldeon guztioi. Mila esker gurean egoteagatik Josu, han Portugaleten zaude, erten zenidan ere zerbait ospatzekoa duzuelako han bertan? Bai, badugu Portugaletetik zeregina egunotan, azken batean gure eskuk 10 urte betetzen ditu, ekainaren 8an, hau da etzi, ostegunez, eta ospakizuna bera hementxe egingo dugu, merkatu zaharrean, eta horre espero dugu hainbat pertsona elkartzea, eta arratsalde parte hori gustora pasatzea benetan ospatzeko moduko urteurrena delako. Deialdi erekia da Josu edo printzipioz gure eskudagoko kidei luzatua? Printzipioz gure eskuko kide guztiek dute honen berri, baita ere alderdi eta eragile desberdinek ere jaso izan dute gure gonbidapena, eta nola ez, gure eskuko kide izan ez arren, baina jakin badakigu gure eskuren inguruan badala jendea oso hurbil eta oso bere sentitzen duena erabakitzeko eskubidearen gauzatzea. Beraz, guzti hoiek, are gehiago esango nuke, bat ez datorren hori ere, datorrela, ze beti pentsatu izan dugu gure esku badela guztiok elkartzen eta guztiok batzen gaituen eremu bat. Josu, 10 urte hauek eta gero ospatzeko zer dago? Badugu ospatzeko zerbait ere?
badugu ospatzeko gauza asko. Eta gainera, gauza handiak. Egia da, egon badagoela, zeinek pentsatzen duen 10 urte eta gero antzeratxu edo beretxu omen gaude. Nik esango nuke ez dela horrela. Duela 10 urte, atzera begiratzea baino besterik ez dago ikusteko zer nolako euskal gizartea, eta gizartea nola zegoen tenkatuta. Arrazoi diferentengatik, baina zer moduko tenkadura zan gure gizartean. Eta duela 10 urte ere, erabakitzeko eskubidea hitz egitea, etzen hain naturala, etzen hain erreza gure artean. Eta orain, ostera, batean eta besteen, batzuk eta besteek, erabakitzeko eskubideaz, naturaltasun oso hitz egiten dute. Naturaltasun oso hitz egiten dute eragileek, burujabetzaz naturaltasun oso hitz egiten dute alderdi politiko eta abarrekoek, beraz, nik uste hor badugula asko ospatzeko. Gizakateen bidez, mosaikoen bidez, kalean egotearen bidez, gure esku jaio zen helburu bat, behintzat aldarrikapenarena, lortu dugulakoan gaude. Baina ezkinan bakarrik horretarako jaio. Ezkinan aldarrikapen utxerako bakarrik. Gero, egikaritu egin nahi dugu, gauzatu egin nahi dugu. Eta gauzatze hori eta horri bide emateko ere, alderdi politiko eta legebiltzar diferentetan ere ari gara, azken batean, tresnak eskatuz, erreferendumak eta legezkotasun osoarekin egiteko. Beraz, nik uste naturala dana gizartean eta herritarron inguruan natural bihurtu behar dugula baita ere alderdi politiko, legebiltzar desberdinetan eta erabakitzeko eskubidearen egikaritze eta gauzatze bide horretan. Esan baldin badut, helburu bat bete gendula gizakateekin eta aldarrikapenarena, hortarako etzen jaio gure esku. Gure esku jaio zen gauzatzeko, erabakitzeko eskubidea gauzatzeko. Beraz, asko dugulakoan nago ospatzeko Portugaleten ostegun honetan. Baliatuko dut ere galdetzeko, Josu, hain zuzen ere, orain duela deus ere izan ditugulako hauteskundeak, eta, pixket galdetu nahi nizun, nola ikusten duzuen argazki politiko hori, Euskal Herrikoa eta Espainiakoa erabat ezberdinak, baina, zuen kausari begira, Espainian ez dirudi momentu onenean gaudenik, Euskal Herrian aldiz, kaso alderantziz, ez? Badirudi horren zuen kausara nola baitere pausoak ematen ari direla. Pixkat, hortik, ez dakit, zure diagnostiko txiki bat, panorama politiko honena. Gure diagnostikoa ezinbestean optimista izan behar da. Horrek ez du nahi esan optimismo leloa denik. Kostatuko da batean zein bestean. Kostatuko da erabakitzeko eskubide hori gauzatzea. Baina guk ez dugu amore emango, eta ekinak bagara, eta horren lekuko izan daiteke duela hilabete gutxi, 11 gararen bitartez, eta 25.000 sinadura, eta baita ere Arantzazuko adierazpena 100 pertsona relevantek, idatzitako eta sustatutako horretan esandakoari esker ere, ein batean, nolatan, Eusko Legebiltzarreko EAen, 167ak erabakitzeko eskubidea berriro aldarrikatu duen. Beraz, badira mugarriak, horren aurretik ere izan zen alderdi politiko nagusien arteko akordio politiko bat, egon badaude hor akordio politiko hori nola gauzatu letra jartzen ari diren pertsonak, badira santzuak eta badugu zesta eder bat egiteko aukera paregabea. Eta berriro diot, horrek ez du nahi izan erreza izango denik. Eta gauza bada guk hemengo begirada, Euskal Herriko begirada izatea, eta beste gauza bada ezin dugula ahaztu, bi estatuen menpe bizi garela eta 3 administraziopean. Beraz, sarri askotan esatea erreza izaten da eta gero gauzatzea kostera denporatxo bat eramaten du. Horregatik hain zuzen ere, gure hausnarketa prozesuari itxasargia jarri diogu, eta izenburua, ostera, gure esku 10 urte baino ez. Jakinda, burujabetza prozesuak luzeak izaten direla. Josu, 10 urte horietan, bakit oroitzapen handana bat izanen dituzuela, baina akaso bat kuntxunena duzuna edo buruan nola baitere hor
hiltzatua duzuna, ez dakit, oroitzapen ederren bat. Oroitzapen eder bat, hain zuzen ere gainera onantzan entorrela, gogoratu dut, hemen adierazpen batzuk egin genituela, hementxe bertan, plaza honetan bertan, herri galdeketen harira. Zelen aipatu dut, aldarrikapenaren atalean sartzen baldin baditugu, gizakateak, mosaikoak, edo prozesaren inguruan ere egindako hainbat eta hainbat manifestaldi Euskal Herriko karrika guztietan, badago beste elementu bat ere, niretzat, oso esanguratsua dana, eta dira herri galdeketak. Ze hor erakutsi gendun baita ere, herritarrok zein indarra dugun, eta zelako indarra eta zelako jakituria batu dugun, hain zuzen ere, herri galdeketa horiek egiteko. Eta egia da ere sarri askotan, norbaite pentsa dezakela, jende gutxi hurbildu zela, eta horrek desanimoa puntua sortzen du. Bueno, nik hala pentsatzen duen jendeari ezango nioke begiratzeko azken boladan eman diren parte hartze datuak, eta hori izugarrizko kanpainak eginda, alderdi politiko zenbait, diru zenbait hor jarri da, eta guk, herritarrok, gure indarrekin batera, herri galdeketa horiek manejatzea eta 208 Euskal Herriko herri eta hirietan egitea, nik uste arro egoteko moduko elementu bat badela. Aritzarete gauza gehiagorekin, andana bat, esku artean, horietako bat, hain zuzen ere biharko prentsaurrekoan aipatuko dituzuen, argituko dituzuen zenbait kontu Frantziako turrarekin. Ez dakit hor zerbait aitzinatzen aldi guzun, zerbait aurreratzen alduzun Josu jakiteko, pixkat nondik joanen diren tiroak. Nik uste azpimarragarriena, turrari begiratuta, badagoela lanketan berean, ez da nahi dute, lanketan eta errelatuan. Ze guretzako errelatua bat eta bakarra da. Eta da turra, uztailaren 1, 2 eta 3an, esango nuke beste etapa bat ere Siberuako zati batetik pasatzen dela eta gure Euskal Lurraldeetatik pasatzen dela. Guretzako errelatu nagusiena hori da. Lanketa ostera, ikurrinaren bidez egiten ari gara, eta horretan bai irteera eta bai bukaeretan 1000 bat pertsona izango ditugu ikurrin andana bat hor sortuz, baina baita ere, eta herrietako lanketari esker, beste 1000 eta 1000 ikurrin ikusiko ditugu balkoi eta kaletan. Beraz hori ere izango da. Eta gero ikurrin handi baten atzetik gabiltza, horretarako ere diru ekarpenak eta eskatu ditugu, eta ikurrek ere proiektatzen bagaituzte, ze ona, ikur hoietan ere norbere izena abizenak agertzea. Hau da, ikur horren jabe ere egitea gutariko bakoitza. Beraz, alde hortatik, ari gara horretan, eta egia da, 3 etapak ere garrantzitsuak izaki guretzat, 3garrenak hartzen duela garrantzi berezi bat. Hain zuzen, bidasoa zeharkatzen duelako, eta guretzako ez da muga, guretzako zubia da. Eta zubia da erakusteko hain zuzen, bai, zubi horren batean eta bestean Euskal Herritarrok bizi garela, Euskal Herria bizi dela, eta une aparta izango da baita ere 3. etapa hori nazio arteari adierazteko 7 lurraldez osatutako herri bat garela eta erabaki nahi dugula. Hortxen, bortzegun badituzte oraindik ekarpenak jasotzeko, okerrezpanago, crowdfunding horretan ikurrina, inoizko ikurrina erraldoiena egiteko, aipatzen zuenez gainera Josu, hortxen, bakoitzaren ere izenak egoteko, herriak bere egiteko ikurrina hori, beraz, egun batzuk eratzen dira oraindik, ekarpenak egin ez dituzten entzat, eta edozein kasutan, biharko prentsaurrekora adi egon beharko gara, jakiteko zer aitzinatzen dakuten. Hemengoan utziko dugu Josu, baina bai jakituko dut galdera batekin, 10. urteurren hau, Portugaleten ospatzen duzue, baina Espainiako administrazioaren barnean, 20. urteurrena Josu Euskal Herria independientean ospatuko da? Hala izateko eta halan izan dadin, aleginetan jardungo dugula ez dago dudarik. Eta 20. baino lehenago balitz askoz hobeto. Azken boladan, jasotzen ari gara sorionak. 10 urte betetzen ditugulako. Eta aldi batean, edo era batera, bada sorion agur andana hori hartzeko bai, baina behin eta berriro errepikatzen ari naiz,
Euskal Herritarrok elkar zorionduko dugun eguna izango dela erabakitzeko eskubide hori gauzatzen dugun egunean. Eta orduan, jendeak ez digu guri zorionak emango. Elkarri emango diogu zorionak, eta elkarri eskua hartuta, orduantxe izango da bai autoritatea emango dioguna elkarri. Hori izango da benetan, ospatzeko moduko eguna, eta gure saiakera, apala, bide horretatik doa. Eta aleginduko gara, Zesarri askotan ere esaten da, gu espada ondorengoentzat, nahiko nukenik guretzat ere izatea. Eta guretzat baldin bada, gure ondorengoentzat ere are gehiago izango delako. Beraz, hortan ari gara eta gure eskuren helburua hori izan da bere jaiotzan eta hori izango da datozen urteetan ere. Euskal Herritarrok gure estatus politikoa libre erabakitzea eta libre gauzatzea. Josue Txaburu, gure eskuko kide ezaguna gaurkoan bozeramaile lanetan 10 urte ospatzen dituzte, hortzean daude Portugaleten, eta 10 urte ospatu eta ekintza andana batekin gainera, buru belarri, beren helburu horiek eskuratze erdieste aldera. Gaurkoan hemen utziko dugu, Josu, mil esker gure deia hartzeagatik, eta zorionak, 10 urte horiengatik. Eskerrik asko zuei eta jakin badakizue, nahi duzuenean deitu iguzue, eta guk gure berri plazerra handiza emango dizuegu berriro ere. Eskerrik asko zuei. Eta guk plazerra handitzen zentzun. Mil esker. Hauxen dena gaurkoz, magazinean aste arte honetan, bihar hemen izanen gaituzte berriro elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.